seme bakar Jesucristo, jainko jauna, jainkoaren aitos, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz, jainkoa guztiuna, egizun zure erakutsiak beti gogoan erabiliz, hitzez eta egitez zure nahia bete dezaguna. Zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zure egiten Espiritu Santuarekin, jainko errege bizioita, gizaldi eta gizaldietan. Levitarren liburutik. Jauna honena mintzatu zitzaion Moisesi, hitz egin Israelgo semeen batzarre osoari, eta esan, izan zaitezte santu, ni jauna zuen jagoikoa santu naizeta. Ez deukin bihotzean gorrotorik zure senidearentzat, zentzarazi zure aimea, haren pekatuen erantzukizunik izan ez dezazun. Ez egin betegurik, ez izan erresuminik zure aireentzat. Maita ezazula burkoa zure burua bezala, ni naiz jauna, jaunak esana. Kanta jaunari, Jangoikoaren etxera ondatzen duena, jangoikoak ondatu egingo du. Jangoikoaren etxea santua baita, etxe hori berriz zuek zeraten. Ez bezain inon bere burua engaina, zuen artean norbait mundu hontan jakintsu delakoa badago, egin bediz tono jakintsu izateko. Mundu hontako jakinuria zorakeria baita jangoikoaren aurrean. Hala dago izan ere idatzia, arek beren maltzukerian harrapatzen ditu jakintsuak, eta beste behin jaunak ezagutzen ditu jakintsuen burutapenak, eta badaki uskeria direla. Ez beti beraz inor gizakien ganarro, zuen abita dena, naiz Paulo, naiz Apolo, naiz Pedro, bai mundua, bai bizia, bai erioza, bai oraingoa, bai gerokoa, dena zuena da, zuek Kristorenak eta Kristo jagoikoarena. Jaunak esanak. Aleluia, begiari begia, hortzari hortza, nik ordea hau diozuet, ez egin gogor gaitz egiten dizunari, baizik eta norbaitek eskuineko masakian jotzen bazaitu, eskain ezaiozu bestea ere, auzitara eraman eta jantziak kendu nahi dizunari, emaiozu soilgainikoa ere. Norbaitek 1000 pauso ibilenazi nahi zaituela, zoaz 2000 berarekin. Eskea dator duzunari emaiozu, eta zu diru aurreratzen nahi dukeenari ez emanatzea. Entzuna duzuen nola dagoen
dator, baina Jesusek esan genezake indar handiagoa ere ematen dio errealitate horri. Berak esateraino bere agindu nagusia, bere agindu berria dela elkar maita dezagula, berak maite izan ditu bezala. Horregatik ez dago jartzerik gauzarik importanteena gure erlijioan maitasuna dela. Jesusek ere esan zigun, bakoitzak izango dugun juizioa hortaz izango dela. Ea nola maitatu dugun elkar. Hain zuzen ere, ez bakarrik hitzez, Jesusek aurkezten digun maitasun hori beti ekintzez gauzatzen baita. Goseak dagoenari jaten emanez, edo gaixorik dagoena bisitatuz, edo triste dagoena konsolatuz, edo arropari dagoenari arropa eskainiz. Hoxe da Jesusek erakutsi digun bidea. Baina maitasuna aipatzen dugunean oso modu ezberdinetan, edo behintzat modu ezberdinetan, uler daiteke batzutan, termino hori, kontzeptu hori. Horregatik Jesusek Kriston maitasuna nolakoa den edo nolakoa izan behar den adierazteko gaurko ebangelioa bezalako hitzaldiak egiten dizkigu. Alde batetik gogorazten du lehengo lege zaharra. Pertsona batek besteari hortza kentzen baldin bazion, esan dezake besteak bazure eskubidea hortza ere kentzeko, edo begi bat ateratzen bazion, begi bat ateratzeko. Jesusek esaten digu ez dugula hor jarri behar, ez dugula hori erreparatu behar, baizik eta saiatu behar daukagula barkatzen. Jesusek erakusten digu maitasunaren oso parte importante ezinbesteko bat barkamena dela. Barkatzen saiatzea, jangoikoari indarra eskatzea, barkatzeko. Hau da, ez borrotatzeko, ez besteei eragin nahi izateko, haiek guri eragin diguten kaltea. Hoxe da, Jesusek eskatzen diguna. Honekin ez dugu esan nahi justizia defendatu behar ez denik, edo justua dena guk defendatzeko eskubidea ez daukagunik, hori ez dugu esaten Jesusek. Baina bai eskatzen digula gorroturik eta mendekurik izan ez dezagula. Eta hori sentitzen badugu jangoik hori eskatzen zaiogula indarra barkamen hori lortzeko. Barkamena maitasunarekin oso lotua dago eta gainera ikaragarri mesedegarria da. Bai gizarte mailan, baita norberarentzako ere. Barkazioa ezinbestekoa da. Bestaldetik ere Jesusek bere maitasun hori agertzen digunean, eskatzen digu ez bakarra maita dezagula gu maite gaituztenak, edo ongi egin dezagula ongi egiten digunari, esaten dugu hori, besterik ez egiten falta, esaten dugu hori edozeinek egiten du, bai gentilek, bai zertararik eta bai edozeinek. Hori egiten ez duena, ze pertsona klase bat agertzen digu Jesusek, baina berak eskatzen digu maitasuna areago dijoa. Berak eskatzen digu saia gaitezela baita maite ez gaituztenak maitatzen, baita gorrotatzen gaituztenak maitatzen. Hori da, Jesusek eskatzen diguna jakina, ez dugu eskatzen, lagun minak izan gaitezela, baina bai, lehen esan bezala, gorrotorik ez ezagula izan bihotzean. Ez ezagula sekula gorrotorik, mendekurik, karte egiteko graileik izan. Baizik eta adiskidetzeko, barkatzeko eta esan genezake laguntzeko behar dena egin bezagula. Horregatik Jesusek hoxe erakusten digu, bai hitzez baita egitez ere. Bere ikusten dugularik burutzea zintzilik, berari burlakan ari zaizkionak, bertan jarri dutenak, torturatu ondoren Jesusek barkazio eskatzen dio haientzako aitari. Barka ezaizu, ez baitakite zer egiten ari diren. Hoxe da Jesusek ematen digun ejemplua, eta historian zehar martiri asko konplitu edo segitu izan dutena. Eskatzen dugu da Jesusi berak eskatu dugu maitasun hori eta azkeneko gauza asko esan daitezke, baina beste ezaugarri oso importante bat ere Jesusek aipatzen diguna maitasun erakusten digunean da eskuzabaltasuna.
dioguna gure Jaungoikoari. Berak maite gaituen bezala ikas dezakula bera maitatzen eta lagun gogoa ere maitatzen. Sinisten dut Jaungoikoa eta guztidun zerurren egilea. Sinisten dut, Alexek bakar Jesu Kristo gure Jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birjinagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta ohilatua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jaungoikoa guztiduraren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilek epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikua, Santu elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin izango orain gure eskariak. Eskatuko dugu, batez ere munduan zehar sufritzen ari diren guztien alde. Hondamendi naturalak direla eta, gerrak eta gorrotuak direla eta, Jaungoikoak bere bakea, bere maitasuna, bere justizia mundu osoan ezartzen. Eska dezaiogun Jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Marika Jaunak bere baitan hartu eta handik gure egin dezan. Eska dezaiogun Jaunari. Entzuna eta honak bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Ogia tardoa eskaintzen dizugu. Ogi Zure misterioa bihotz berriz ospatuz Jauna, apalik eskatzen dizugu, zure handitasunaren osperako eskaintzen duguna, gure salbamenerako izan dadila Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jaungoiko gure Jaunari. Egoki da bai eta zuzen horren eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, Jaungoikoan guztigu beti ego horri. Badakigu Jaungo Jauna, zure ahalmen handiaren
Santu zera bai jauna eta santutasun guztien iturri. Santu egizkizu bada ogitako hauek espiritu eixuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, santu zutenean eta bere gogoz buruz ezkoala ogiatu eta eskerrak emanez akitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok hau ere gorputza da, zuentzat emango dena. Afalduan berdin kabizaturik, berriz eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiotatik, hau ere odolaren kabizata da, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isurik dena. Egizute hau nere koikari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zalandurik dagoen zure izan. Eramazu maitasun zora Frantzisko gure ita santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta egizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean batinan gure senideak, Mari Carmen eta hildako guztiak aritzazu zure aurpegiaren alditan. Erruki zakizkitu baten, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria Teoarsoarekin, San Jose, bere senabarekin apostolu santu egin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan. Zuria eta jakoiko alguztu horri Espiritu Santuarekin batean, oso eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, agindutan erakutxiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zegoetan zera, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure gaia, zeruak bezala lurrean ere, emain guztu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei barkatzen diegu bezero, eta ez gobetan diraman, baina atera gaitza zuk hitzetik. Atera gaitza zuk aurka, gaitz guztietatik, emain guztu bakea gure egunotan, zure errukian eskartekatutik garbi bizi gaitezen eta estuatietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zure egitza, zure ustetik arran orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei bakea guzten dizuet nire bakea ematen, begira zure egizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa bezala emain duzu egizari bakea, eman batasuna, errege bizikoa izena gizaldi eta gizaldietan, jaunen bakea beti zuekin. Emain duzu bakea ekarri. Jangoiko hori zuk entzen duzu nurgurekatua errotik jauna, jangoiko hori zuk entzen duzu nurgurekatua errotik jauna, jangoiko hori zuk entzen duzu nurgurekatua emain duzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxan, ona munduko begatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren beratituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean saltzeko, baina saltzen zuz bat eta sentatuko naiz.
jainkoa guztiona, meza honetan gure salbamenen agiria eman diguzu. Egizu, egunen batean salbamen hori, bere betean iritsi dezatela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zaitek duzu alimentu edo berekatzeko ez. Jauna zuekin,